Nere lanetik bizi zerade, maite amasei urtean, ta azkenik ezker gaiztoa, dadukazu bitartean. Parranda hoiek izan ditezke, alaba zure kaltean, gauz normal gutxi gertatzen baita, bersolarien tartean. Gauz normal gutxi gertatzen baita, bersolarien tartean. Aita daukatain serioa ta, nik hain fundamentu gutxi, eta gauean egin dedana, ezin dizut erakutsi. Behin sarasuak esan zuen nahi, oraintxe nahi diote eutxi, aukera bat behin izango eta pasatzen ezin utzi. Aukera bat behin izango eta pasatzen ezin utzi. Ara zertara iritsi jatan, nere alaba gaixua, guraso eta etxe zaztuta, pasatu du gau osua, eta gainera ejemplotzako hartutzen du sarasua. Jentuz aurrekin baldin badabil, ziurra da frakasua. Jentuz aurrekin baldin badabil, ziurra da frakasua. Ez aiz berezik txapelketa zala izan, Imanol? Ez. Baina txapelketak... Hortzeok, netzako bersuodek neurtu ezin lehigen generua. Bersu neurtzeko etxok ez metroik eta ez baskuleik eta ez beste inventuik. Bersu bat izan ditigek kriston bersua, publiko dena malkua jola jartzeko la sentibirak iaiten duen kriston bersolaia, eta beste bat izan lehige berrez, humorez Jesukriston bersua, dani psiatatzen mogo bersu da gara, eta ze balora berdek. Eta beste bat izan lehigek publikuna arrazoi binetako bat eman, da publiko guztiek jota parez ibintzegana, baina tartien neurri jeneo rimaneo hain brillo gehiagik gabe. Eta beste bat izan lehigek neurrien, rimatan, hizkuntzan bertso perfektua, baina esaldi bat ez kargau hola brillo gehiagik. Zein balora berdek gehiago eta gutxi jo, batek izan etxigek, horiek hizkuntzan joskera, horiek rimak, horiek gauzak esateko era, horiek bersoa. Baina esan ez digizien, baina indik hizkuntza gine zibizi joat. Bezate berez, akas batzuk tartien einarren, kriston esaldi borobile botetxik eta poligonal jaudek eta hor da. Zein balora berdek? Baten egitzi, nik lehenengo txapelketak bertzola jartin eskotzen egin zozen bihurrik eta izan da almonzanen, hilituan oitaka, laun. Bertzola neurtu bertzan da bilera pila inginean, da alago dementzat, amarreko zelostea eta amar laun, aukero zelostea lehenengo, eta nervioso xamar, normala zamezala, ziduan sekolipea meien ibilta, eta esan hemen joan, juntzizte lasai, izezu ondo ingota. Osea, bertzu neurtu ezinanek.
Eta neurtu ezina dana ezkeo, nik neuk txapelketai neuruek zetiken gorrotu zela nitxoan, amorrua. Agoratzen hau, amuritzak lehenengo txapela ateazo nien, orduan, errangoa jotzati, baina urtin zailo gehien txuna itegen duen taldin nitxoani, eta lobatek ere baino eski, eta Jose Lizazo eta Agirre eta barra da. Jose Lizazo eta Agirre barkatzezoa ben, hantxe bizki deldu xugo zehauzielako, baina lobatek egiten nahi etziba markatzen publikoek, eta nik egortzen hau txapelketa hartan zailo da goinan, eta zema jendek, ze bertzatzek. Bertzo zalei guztino emeste bertzo zailo ematen zigita, txapelketa itoma, oitzo bitegi, eta gau ben dios. Hori haitu nian, auskalo, zemataldiz, eta lobatek gaituko zean, duetik gabe, no. Eta piko hori antolatzen hasi zen garaien, lobatek ere otzen itxanen baten da, gaur etxea. Etorri gain orduan pentsu saltzen da, biltze ban da. Etorri ban da, afeimoko deginean, alkarra egin da zaizan, ez zegoen niko txapelketi lehen zan zioten kontua esan da, txapela bertzu ezin litxiken eurtu. Alde handiko dema baina, bi berso ezin litizkeke, hola, da bati puntu gaitu beste gutxi jola emateko monko diferentzik izango emerzuk eta bada. Kontua behintzat, azkenin, ari nomai jende asko esan zuan, da, jonen goituk, bale, izena negun oso, eta hiri ondo gordon loila itizialena, eta da joan txuan, hiri ondo, eta hiri ondo usteat, urungo bilera juntzala, lobatik de laskano bazitzik, da, alaxe, hartu nean parte, eta hola jonuan, gero, urrena, dara eta launa zide bostien bukozen hartzen parte hartu nean, behatzi jena baita, dakorrezen hau, ekartzen genduzken jende batek, ikun bara bat herriar, joder, ikun bat txabelketik da bat. Bueno, eta eta behatzikon zanean. Bueno, oindon maila ikusi, eta nik etziko txapelketan emazu ite ahon berri, eta bale, hemendik gara barkako eta alaxe lanean. Nik neugen hon txapelketa zalia. Baino, berzola hitzai, ematen dion, ze hori, indar hori ikusi, txapelketa gaina berso eskolatako gazte jende batek ertzen behar baldin badu derrior, txapelketak berdile, eta txapelketa egin berdile, nahiz da neurte zeina izan, eta ni txapelketan kontra nazio. Omenalditzale ez? Omenalditzale ez dira da? Ez, Nik gogoan didat, ukatu izana, bersolari eguneako aukeratui, omendu izateko eta ukatu izana. Etxean, grazio egiten dut. Beste omenaldita jute izan, ba? Baina mehazela izan izan dut, baina nioan sentitzen, txeka, narbi juk, geho, sentibiratasunez nahiko makalan nahi, nire nahiko erasatatzeak, eta nikan, juten bat emanaz gaina, ridikulo ingeo nahiko, eta nioan eroso sentitzen, da paso baten zanik. Da gaina, ez esan egon garai hartan, bazeoan beste arrazoi bate. Artein, bertzolai gaztie sentitzen nioan, bastante, zarzoikoa, eta ordureko bertzolai heldutan bazoan, hande bate, gomenik ingabekoa, hori dana gomenik ingabe eta ni zeta homoretu horreman aitetez, paso manetxan da, bueno. Ez gara, moik, ni lago. Lehen atxatu egi horrek, zuen gaztarago giro hartan, da emakumeek eta ez zaukera aukerai, zintzakora ez zaukera taberna sartzeik ez. Baina, emakumeek hasi dituk besotan, plazetan, ze aldaketa ekarri jola iruditzei horre bersolaritzari eta zuedi bersolari. Izugarria. Batetik oingo feministak eta defenditzen
mundu hortare hori beta jantzeu, dudik gabe, eta horrez aparte, emakumetan maila ikeragarria zeuk. Izugarria, ostra. Maiera ematen norzokeri eta beste izena ginen, hori gertzuko nola zari? Alaia Martin batek eta Bizkaiko txapeldun. Gio baina kuriosu dek, emakume txapeldunak izan dituk, jende asko gaztu duziko, baina Gasteizen txapela atazen eski, eta Navarrona bai, eta Bizkaien nerea eta enbeita eta abarda, eta nerea Igerzaldi gaina semati izan, beste zegoetik iari guztokonik, zehan nola, azken bat zegoetan bigarren gauzan, bizka dere? Uria. Gure ere pertsona bezala eta pertsona bezala politiek eta abar da. Emakumeek hainbeste lan, hainbeste erata indeben emakumeek bersolai munduen leheno gare baten zan balitz, emakume bersolai bat, bersolteko txapeldun izango zala parri gaztien da. Gaur, txapeldun hori danak ikusti eta txapeldun jantzi estuenak emate ben maila eta ez ni emakumeen bersolai egin oso guztua eta arronatxo. Poz emate zanen, horrek. Ire ereduak dena izatezkio, ire bersolari hori eraikitzeko momentuan ire eredu izango izuen. Bai, baina gehiago, baina hola, netzako erdez, esaten bezala numero, usta bideoan. Usta bidek, bersolari ezetiz, bersola hona ezetiz aparte bazean, alago izateko era birezi bat eta persona azkarra guan grabie. Gure perfektu ez zala abazekio. Gauzanetan, garebetan, parandi, galanki eta barda egin dago eta baino arek baxerrik ekarrizun bertso aldaketa hori zepaik eta txapelek eta etzien gokua eta gehiago ez, da ustabili behar ez, baxerrik aldaketa hori eta basartek eta txirenak eta hori danak. Ziren hola, ziren baxerrik aldaketa hori gokua. Baina ustabide jabetuan lehengo alkarrik eizki izate hori bakarriken baina zerbait gehiago zela, eskol kulturen alde eta lana itxiko eta bar da, eta baxarrin jarrera, baxarrikin batea, bikote bezala jarri, eta bilik itezien gaina izugarri bikote, ez dago historien izan da bikote potentena izatea mun, baxarrik bere garbo, kantaera eta hizkuntzan erabilera eta alkarrik eizki asko zangabe eta itezan bersokera berri batea eta ustabidek baxarrin zehorta, terren horta ailatuan, da tartien lehenko pikerdi hartatik ere sartzezeskoan, baxarri eharrak, eta alagotxe kantaera zeien bilike kantuna onuna gituan, eta itezien bikote bat kristona. Da geho, baxarrik bertzota perfecto itezien beti, baina saio bakoitzien ustabide jotzatzean golpe batzuk, bertzo ona asko, baina tartien golpe batzuk ordiziko bertzo daituko anek, baxarrik errazilien Granadago Lazarbearen jaioan, hiru urte genio familia osoa zautza bizitzea honda, zauzko kalean bezala zion. Dago pixket eskolatu zen garaien da, eta askotan trajekin gorbatekin egitzean, osotan eta hola, da. Ordiziko baseretarren egun,
Da, Uztabide basarri basota. Da, gano feriek eta abarta ezen, da bintzete basota hartan izan ziren. Da, basarri beti zela asera behar ematen zen beti, gure preste gotoan, azteko eta bintzet lelo berzu kristo berzu kanto amentzen. Jende batek besteak pentsatzen baldin bazune, behar zorionez, basarri baten jaio zala. Eta ondik gene baserritar sentitzen zala. Eta ordizi bezalako feri baten baserritarren giro edar hartan, behare guztua eta arroz sentitzen zala eta kristo marzoin emetzen. Uztabidek berzu bateko. Haunak benetan xelebrea da baserri honen jarrera. Baserritarra omen dugu beha dion arabera. Honen etxean apenas dagon, ez gurdi eta ez lera. Animalia bakara dute da gaur hemen da bera. Basarri seguro asko egun hartan uste baino bertzorrik etortzia emesti, baino jendi bertzorrekin egoan. Eta zain bazian azkartasun bat, eta nik zailo banagatzuk nintzen behakin, eta asko ez baino batzu bai, eta zegoat ikiarri esperientzi ona, nola tratatzen ginen da barda da. Bazen agortzen hau altzketa, guntxean bideok, da. Tolosa etorri ban, trenezio eta orduan motu nukon, ez diat motu nubitzit jomiteko altzketa eta ameketako eginean, da. Plazan bintezoan, zena joa, tikitia jentzako eta zein da bat, ara jotan, mitzete, bueno, zailo inberko zuen bat, bazalaro zailo eio ginean, bilok, zena joa eta biliko jona urratu ginean zen, gazti ginen oso hartin, da. Nire edadeko berri bizket zezka danak gaztu eta iko nuzko birien agurre matinde ekarrikoan ba, nik imiazko bat eta aziai. Bueno, ala bentzete azinen joan da, eginan zailo eta guztua. Tikitaka. Bazkalo ondo beste bat eta hola boko ban. Atxegat, handik urrungo laun bat eta maozto baino leheno bentzet, Jose Lizoso eta iruna gutxan. Irunen ganau feri joan da, ganau feri jen da, guli egiten da, geho. Frontoien ebin ziren herrikirolak eta bertzuk atatzeko aukera. Eta ala eskerpa eta nodun erantzuna ebin ziren da, tarte baten bertsoa juteko eta gutxan. Irurok, Lizoso eta Uztabidetan ite. Ezatzen Uztabidek. Bueno, gaztea, hasi merkopa, antzan da. Nik pikarde bezitekin lehenko altzeta kontora dute. Gaur uztet birin, aurri gine, da. Hau altzetatik urtizok eta inoraztek konturako eta hangu behak antozek. Esatzen, bamore puntua da egin da. Ez, gizon nagoan gozua eta harremanetako gazti egindetare balio zean azkarra. Are bat zegen zerbientoko jene pikardi zuarte zean. Nik miriesmen bat zebat ari ikire garaile. Haren bertzuko zeregola. Bea bizioan, oiertzen diko beko barrio oina gortzen holan, mintzete etxe berriz bat intzien etxe txiki bat eta ambizioan. Barrio hartako ostatu taberna, haren Andrien aikiak eta jarteko eta bea tabernako iltzen bi eizpai joan. Haren Andrien aizpa eskonduan hiletako tipo bat egin de aiezeko tabernia. Gero. Uztabidek bizioan, Uztabidek Andre hori, eta tarteka hori egunero jamar usteak, aizpei launtza jotetzala. Eta Uztabidek berrez, bere laun egin, han bitzen menon tertulutzen, eta hornak ostan askotan da. Egun bat ementzate girua, tragamatzu egin eta bar da, berzotan da, hasi menon da. Andriek aizpei lanak egiten laundut, ontzik garbitu intzitu garien,
Bueno, Manuel, etxea morko dugu, zamentzuan da. Zamentzuan, berzotan nahi menuan da. Eskondu arte parranda naiz da, eskondu eta maizago. Naizta Andreak esaten didan, etxeratzeko goizago. Lagun zarrauek hemen utzita alde egiterik ez dago. Ni zer nintza den ezaltzen egin, eskondu baino lehenago. Arenak batzuk zerrek, ez, minismen izu hori joanik. Berso egile ona izatea nahiko alda, bersolari izateko. Ez, badek tarte pikimet hartu eta berso kargatzeko gaitasun eta berso unna ito gaizetie. Baina tak mikrofon horri jarrita, publiko lehen esan dauna, publiko bersolaia sufritzen ez ikusi nahi. Bersolaia gozatzen ikusten badin bau, horrendek jo, gozatzik, arekin. Orduan, berso hile ona izan arren, hola babateko kantarako ritmo hori mantentzeko gai espaldin ba, hori importante oso, eta hori espaldin ba ez gaiatzen publikona. Bersolari bat ikasko zaudu juk, eta baina bat eredu barria egiten hasiko baineke, zeinen bukaerako arrazoietako zein aurretuko arrazoi? Arrazoi bukaerako. Nik neuk, hola, miresmeni zu artizoat, Andoni gainei. Andoni gainei emadik gaitasun bat, edozein gaitan, edozein bersolari egin, arek gainea, jo, denodak emezela paranda zalile badek, baina arek ez dikiten petxarri zegoela egitzen. Arek imandun maila bersola itzan, eta pertsona bezalare haindek erosua, tatureko bertsola egin da bar da, eta nik lehengo heldutan ustapide baldemagoet, Andoni gaina penio nik egola izar bezala. Are baino, ritmo aldetik eta igual justu dinak eta bertsola hona asko zehok eta mendiluze batek badik bertso egiteko erraztasun bat eta hizkuntzan erabilera doktore bat eta abar baino persona bezala izateko dira eta tratuen da kompletotasun osua duna nik egaina guztiat. Ure, da, mendiluze amate, Donostia Ertzabinola, bi anaia baitu gor. Gaztelumenditarrak. Gaztelumendi zaharren ari. Beñat. Beñati, haitu nitxoan egon baten, herri batea, 6 bertzole junberdin garaien, behak, Andoni gaina amaldima, beha sentitzule ba, zailo salbatuko gor. Andoni gaina ematen diola, bertso saio bati, alako, igor ez ditu lizengo areke eundanak brillo handiko, baina arek gai bakoitzien da, doinu mota bakoitzien da, dagoen segurantzi hori, eta ingurukoei bere bertzoli launei emate joan babesa eta bar, bertzoli kompleto dela, eta nire bala ikusteat. Bertzoli gona asko zeu, mendiluze bat behata. Maiolin da. Zautu ditukenetan, zeren humorea operatuko keke persona. Humorea, Humorea etxan daike parrai, baina humore tipo bat, izan ire guztoko humorea dugu bersolari bat zein izan da. Ena goño, txeate zein, gure bat egon hor, Lazkau txiki batek humoreko gauz asko azizian oso politiek, beha buru baina zoan lasai bizi gura, eskete bazien olako
komplejo puntu bat eta bar da. Eta bertsolai bat, kristo bertsolai joan, Laskautxegi minismen izugarri txanik, nik oin, ez zuen Andoni gaineat eustabi eta bezin, bertso bakuitzin dani seguru ibiltzen horietako bat. Nik aregin jarri batak juten itzen garaien, bilo manemano, honena ere dituzu, baina txarren ere bai, eskadola batzuten galdurik joan, baina ostia, are parein jotzen zonien, zean berdein garek, humore ere bazean, matxinoan, humore kiregarrekoa, gusto beti zian, oie bezin, baina humorez, humori gola, zea zein izango duen, zeta gortzen aniola. Bai, matxinek humore ikistuna zian. Beti, agortzen hau, Zumaien, berso saio batein, Zumaiko erretiken hemen honea, zini bai nondon, azpeti aldabilu eskuitek hortan hanik ginen berso saio bat, aurreko doan txiki apaizuru eta olako darreli eta jo, herrialdea, han Puerto Eskeina hartan baitik ustean da, matxin de Laskautxegi, gure aurrin, eta haien aurrien zijoan, hementxe landetako tipo bat, anaiezekoan Zumaien eskondut eta arena honda, hankamotzauan, hankan zozen zerezien da, hanki ondo digen mostutako zean da, hanki krank zigoan aurrin da, gu Laskautxegi eta matxin, bi potxoko, da, gu atzin, batu egitazpilea, da, agirre eta dohantxiko eta bara da. Matxinek esan zuen Laskautxegi, Xemir, ikuste alduk hori, esan da, bai, eta hori guaino gehiago du, esan da, hori guaino gehiago eta bai, horrek hankaba dimotza, gu biek, Laskautxegi, holako eta ikira ere politio ban, arek bertzotan politio ban da, ondo, baina arek maiten da, zeon ingurun da, bazian alako pikardi bat eta politio ban, nora ezketan da. Bersoa ekartzeko moduan, bete lanean esate da hortan, zeinen inbide izan du, inona izan bale emaek. Berso inola zan da, izenak ez ezkiat esango, baina bazezko hanek bersolai pare bateo, egi eskolarien zailo gehien egin dago bersolaiek, eta historiarako gehalteko mogo bersek kantazteganak. Poligona jau, garbo hona, ra bersotan beti egin, eta erretiek kiston txarok, eta berezek gaitiko mira, dia zailo, gupaino zailo gehien egin dago, igual bidiek. Baina, hola, berso kargau, eta berso, me kauen la puto hori berso zaten mogo egin, gehien zegolo kantazteganak, baina poligona jau gaitasun eta berso hona, erabat, zainik, hola, fallo hondik ez, baina, ostia, honagoan, zateko mogo, ale berezik egin kanta ustebenak. Laskautxegi ere bersatzeko jutegoan, ale berezi hori mila askotan. Ale berezi hori mila askotan galdu dituan, da oiteko bat bilatzen espaldin mazuen honago erdiguz kontra bezala igor kantazko zian, zezatik bintzete, haren ale hona, ostia, ispilu berzo horiek eta holago, arek asko zezian, izugarri honak. Nekatzea gaitu dugu alez, hainbeste galdera eta hainbeste kontu. Bueno, zehotze itzen berri du badure resuzat ekartea ez ere, zehotzer, 20 urte izan itzen bertako sortzaile eta gero lehendakari 20 urte. Zazpitik kontatzen ezkirik urte, baina, ondo hartu behar dio, 1985 elkarte bat sortu zela, txapeketa antolatzen badin bat zen, eta hori lehendakari jarri indugula. Gero bersortze horretzen lagoitza da berezei, eta 2005 bat, 20 urte kontatzen ezkin igor, proiektu horren, elkarte horren buru, lehendakari.
Bi galdera bakarrik ibezki eta batadek zer bultza zintuzten hori sortzea, lehenengo galdera izan hoge, eta bigarrengo errema bukaetzeko bakarrik zer apartatuko dukeena, ire 20 urteko hortan zer apartatuko dukeen, zenekin diatu izen guztua, hori, zenekin diatu izen guztua. Bueno, bersolaitzai nahi eman dien aina, zor diodan aina, ez zoanik sekule bersolaitze eman. Alein egin baldin baet ere. Eta zor hori, nik usteet, ordaintzen alein egin nula, elkarte ingurun da bar da, eta nik egutzen beti kezka bat, eta usteanik nire gaitasunagatik baino gehiago, zuek azamatu ni lehentak izeti pentsatzen duela, han ibiltze ginen jendeetan, bertsolari heldu bera ninoan, beste ezikoan mosti, nire adineko zaharra zeinak eta bar, heldu bera ninoan da, zaharna nintzelako, aukeratu ninezuela usteat, seguru, lehendaka bezala, eta nik neure aleginak beti bertsolaritzei zor niolako, eta egin berretzan aiteko alegineko zi, baina nik bazekat, nik baino gehiago elkartien, nire izarrak irukoti zineten zuek, lehen esanenik hori, Tapia eta Arantxa, irurok, eta gero, Andoni gaina lehenbiziko osoan sartu, bertsolari elkartien da, bate, baina txapela jantzi zoni, baki burungo izin nola hontzan, oin arteztea denik ezarrein da, oin bertsolaritzai ze egin izaiogenik. Eta ure etorri zanien momentu xitu gituan aiek, deroldik eta gemitzen bezala eta bar, eta ure etorri zanien hartu zian elkarti galako berpisteko zea bat, Sarazu eta Antoni, Antozen bate, Iñaki Murua eta irurek bakoitze bere lanak hartu, bakoitze talde diferentik inda bar da, eta txapak, elkartiei eman zioen indarra, eta gero bestie, Bizkaitar bi gazte horiek Iturriak eta Elortza etorri zein Bizkaiko jende bat egin alako kaska bizke bagatzen dugu, baina haiek esautu zuenien Bertzolo elkartiek helburu zertzen da nondik zijoan, sinistu zuen giro horrekin, eta haieke aportazioen izugarri eta abar. Eta hainbeste jende musutrukeko lana inez, han ibili dana, eta bakoitzak beti zerbait emateko borondatik jutezen hainbeste jende pasa. Eta egin espaldi malitz, elkarte ezoan, ailioten maila ailatuko. Eta nik bertso munduan ibili naizen demoran, hainbeste bertso lari, mota, diferentetako bertso egin, ibiltziek nire buru jasten laundu diela, esan da bezala, elkartin bertan ere beti ikestek, zaio argi xamar egonezkeo, eta zu edanok izugarri egutzi ezue, eta nikan alde batea egutzen nian kompleju bat bezala, gauen, dios, abek, ni baino gehiago zegile danaketan izertan nagomen. Baina aldi berien, Sarazuak ematen zantzean, segi hor, zubertzezu horri bazi bat, ematen, ni baino buru bargileko jendita bazeoko hemen da, zu segi hor, zure leku ondo betetzen zuten, bueno. Nugu, arro sentitzen hau, 20 urtein egon nintzen egin, eta han ikasietan egin, eta elkarti aila don lekure ailatzi egin. Baina, ez zegoat, neuk induko bai.
alein inean, baina ligan hortxe, labio, baina ondo. Elkartie sortu ginoan, zorionez, eta berzola itzai hainbeste jende borondateko etorri eta hainbeste lan indunei esker, berzola itzai, euskal kulturai asko dantzeo elkartik. Horrekin gatzen hori. Antarti neu ibili izan egine, arrozatzen hau, ez gabe.